Bueno, Berbaro urtietan egon da udalekuek antolatzen, bai inguruko herrixetan eta Durangon bertan bai, bertan geratzen diesan, herrixen geratzen diesan umiendako aisialdiko eskaintza bat euskeraz emoteko, eta gero aparte guk egiten dugu beste udaleku batzuk itxixek diesenak kanpora joete dikubek, ez? Eta orduen urteetako esperientzia horregaz, urten erabakiogu Durangoko udaleku propixuek eikie, ez? Herri kanpamentuek herrixen guk Berbarok eikie. Bueno, udan olgetan udalekuek datoz urtien zider guk Berbarok ludotekadeko antzokixen, olgetan ludotekie, bertan 3-10 urte bitarteko umie parte hartzen dabe, eta udalekuetan 3-10 urte bitarteko parte hartuko dabe. Orduen planteau da, horren jarraipen bat izango da udan, eta helburuek izango die euskera eta euskal kultura oinarritzat hartute, aisialdiko eskaintza emotie udan bai, ez? Herrixen geratzen diezan ume horrei. Udalekuek izango die, klasiek amaitu eta jarraixen hasiko die, ekainan 27 eta gero ustaiaren 29 arte. 5 aste hartuko dauz udalekuek, eta, baina aukeri edeki asteka apuntetako bai, ez? Aste bakoitzien gai ezberdin bat landuko da, orduen, aukera deki aste bakoitzien apuntetako, eta aurten aukeratu dugu zen gaixek izen die baserria, artea, ura, mitologia eta lanbideak. 5 aste bakoitzien gai bat. Eta horregaz lotute gero hainbat ekintza ingo die, irteerape bai, adidez, astero igrilekutara joango gara, astero irtera bat egongo dagun osokue, antzokire joango gara antzerkitxo bat ikusten, eta, herritik zierbe hainbat ekintza ingo dugu. Epi ezabaldu dugu ja apuntetako, gure da bina Berbarokoren bulegora hurbildu eta bertan izena emon aldabe, maiatzaren 6 arte. Maiatzaren 6an epi ezarratuko da, eta gero ja ekainien, udaleku ikasi aurretik, gurasuekaz batzartzo bat ingo dugu instalazioek ezagutzeko, eta ja programazioa apur bat zehatzaue azaltzeko.